Egon gara Berritsuko eskolako umiekin, goiz guztixe paseu dugu LH4, LH5 da LH6ko ikasliekin. Basuen egurraz aparte dau, eskaintze oskuzen zerbitzu ekosistemikuk, basuk uran eta paisajien dauken eragine, basuk zainketa bat eskatzen dabela eta abar. Eta harritxute gagoz, umik zelako formal portau dizen, zelan atendidu daben eta zelako harrera ona izen dugun. Espero etorkizunien, herriko basuen zaindari eurek izango dira eta gaurko lezio horiek balixo izetia danontzako. Niri gehixen gustabaste arbolak zen motako izen, ostuk zan aukiela eta hori, arantza aukiela batzuk, da gero fotosintesixe, da basuek, zelan deitzen izen segun ze arbola dauen sartute. Da gehixen gustaban ez dena da, arboli ahal izela entxufau eta uren hortu zen, pasen dan bertatik. Niri oso interesgarri izen gazte ba, egurraz gauza asko egin ahal dizelako egin da, adibidez kamisetak eta. Niri batez be harritxu gazte egurraz ahal daizela egin hainbeste gauza. Oso interesante izen da, gauza barri asko ikasi hau eta eskertzen da hortik. Gauza asko ikasi hau barrixek, oso interesgarrixe izen da gaurko gauza, goiko laukuk eta etorri di. Lehen ni oso kontra neuan arbolak ebaitxeatxik, baina ona asko kamizaztie buru. Kontutan hartuko hauzik ikasi hauzen gauzak, bazu zaindu bitxartin eta. Oso interesgarria eta pedagogikoa iruditzen jate zientziaren inguruan gelan emon diren azalpenak. Aitorrek bikain argi esplika dau, egia da gauza asko fotosintesisa adibidez ikusi dugula, baina beste era batera azalduta, beti, plus bada. Gero oso interesgarria bai ikustia baso mota dagozela eta ze importantia dan, gure ekosisteman, basuak egur ezberdinekin egotia eta egur horreri ze erabilpen eman ahal jako zen. Nik uste dut, bai merezi dabela eskola diferentitan da ikastetxe diferentitan, honen inguruan saiotxu bat emotea. Orduan orain nahi duguna da, praktikan ipini, orduan kanpora joan eta entzundakoa, ikasi eta ikusi. Goiko Lau Kultur Elkartie Europako Zintzere izeneko proiektu baten murgildute onda azken urteotan. Basoa Fundazioa, Bizkaiko Foru Aldundia eta abar, lankide edo bidelagun izen dugu zelarik. Eta proiektu honen helburu nagusixe izen da, basoan ikerketa lana eitxie, basoak uran eta paisaian eukileiken edo dauken eragine aztertuaz. Horretarako proiektu pilotu bat egin da, eta hori Berritsuko Ugaitz eta Olabe bailaretan, egin dugu. Eta interesgarrixe ikusten genuen, herrixen egin den europar proiektu bat eta ikerketa proiektu bat, Berritsuko umeei azaltzie eta Berritsuko eskolara ekarti horren barri.